Ego, Euskadi Gualderri Sozialistan egin dazkari nagusia, mendian krisi hau zuri egia san, lehenengo pertsonan e, e tokatu izan zaizu, gaixorik egon zarelako, goz, armudu Ba, asko zo beto. E, atzo konkretuki deitu zidan e, ambulatorioko erizaina, bera kontrolatzen egon da e, urrunetik e, nire gaisotasunaren evoluzioa, eta atzo bertan, alta eman zidan. Orduan, ba, bueno, e, alaitasunez hartu dut, baina baita ere zuurtziaz, e, ba, konsiente, ba, oraindik nik uste dut e, nire esforzo nagusiena izan dela mantentzea, ba, distantziak eta etxean mantentzea aldudan denbora gehiena, ez? Eta bakarrik irtetzea kalera, ba, beharrezkoa da denean benetan. Ba, posten gara, ez dakiguna da, ala ere nolako eh, eta giroa aurkituko ote duzun zure lanerako itzulera honetan, izan ere, ba, jaurraizat Espainiako gobernaren arteko harremanak, ba, neurri batean mikaztuta daudela dirudiz, eiritzea gukazuzuk? Bueno, nik lehenengo eta behin eta nola pasatu da inbeste egun eta azte e, zuekin egon, egon, barik. Nik uste dute, apurtzu beti pini behar dugula perspektiba, ez? Ikusterakoan e, talka guztiak edo erlazio guztiak eta jaso den guztia, ez? Eta ja, daukagu denbora perspektiba hori pintzeko gaiari eta da, ba, bueno, hilabete bat konfinamenduan, e, konfinamenduan gaudela eta konfinamendu hori esker, e, ba, bueno, hartzen ari garela abiadura virusaren kontrako ba, bat, gatazka horretan, ez? Eta nik uste dote presidentea hartu zuenean olako erabaki ba, mingarria, ez? Konfinamendua azken finean mingarria da guztientzat, nik uste dut e, positiboa izan dela, eta e, zan beharko dut, eta bezu positibo bat, eta e, bidaltzea, eta da, eskerrak e, daukagula Espainian e, gobernu progresista bat, ez, eta, eta hori da, ba, bueno, bat ez bebaita ere hemen Euskadin, eh hiritarrek boskatu zurenean azkenengo autezkunde orokorretan boskatu zuten eh ez zuten boskatu eh hobeto da, eskuin es e, eskumako muturreko alderdien alde ez eta horri esker orain daukagu Espainian gobernu progresista bat eta holako ekimenen bitartez ba ari gara eh pandemia eh irabazten, ez? Eta nik uste dut hori da, hori da positiboa. Azkenean, nik uste dut, eh, nagusiena da lankidetza egon behar dela gobernu bien artean. Eta lehorretatik anirot lankidetza badagoela, ez? nik ez dudana ondo ikusten eta ez dudana ulertzen da e, agertzea komunikabideetan e, solaskide bat balitz bezela, ez, e, zailburuak, e, zailburuak ez dira, solaskideak badaukate euren foroak, proposamenak egiteko, komentarioak egiteko, bro... baina ez e, komunikabideetan, ze azken finean ez dute... E, abiatzen e, iritarrei e, nik uste dut mesu argi bat. Eta iritarrek behar dutena da mesu argi bat eta jakitea e, gobernuen artean e, daudena da dela e, langetza hon bat eta danak e, koordinatzen ari garela beren onura onurarako, ez? Nik uste dut hori da lehentasuna eta nik ziur nago e, Pedro Sánchezeko gobernua eta Inigurkuioren gobernuak eta biok erabakiak hartzen duten dituztenean beti pentsatzen dute ber, euren erabakiak oberenak direla e, pandemiaren aurkako e, e, burrukan egiteko, ez? Eta ba, bueno, kritikatu aldira noski, baina ni konbentzituta nago e, erabaki oberenak direla eta eurek bere onena ematen ari, ari direla, ez? Orduan, onartzen dituzun aurri batean foro egokietan egiten diren kritikak eta esan genezak lehen dakariak autonomia arkideoketako presidentekin egiten dituen haiekin batera eta foro horretan egiten dituen kritikak horiek onargarriagoak dira sailburuek komunikabidetan egin zan dituztena baino zure ustez lehen dakarien ematen dituzu jaurraitzan izenan egiten duen kritika horiek? A ber, nik, ez, nik esaten dudana da, e, daudela foroak e, komunikatzeko, proposamenak egiteko, eta nik ez dudana ulertzen da, ba, bueno, nola agertu zen momentu, lehen momentuetan, e, pandemiaren aurkako e, de, alarma dekretua prestatzen zenean, e, ba, erkoreka jaunak agertu zen komunikabideetan hitz egiten eunda berrogeta magoz bat e, balitz bezala alarma dekretua, eta gero ikusi da ez dela horrela, ez? Eta e, erkidegoan daukagula eskumen guztiak osasun zaian eta beste zaietan. Orduan, fin, apurtzuet, e, inpostetot, e, eta arduraz ibili behar gara, ez? eta nik esaten dudana da, ba, bueno, zailburuak, osasun zailburua, zailburua badauka bere foroa, e, illa ministroarekin, hitz egiteko, proposamenak egiteko, eta komentarioak egiteko. Baina komunikabidean agertzea, ba, ez, agertu zen moduan adibidez, e, orain dela egun gutxi, esanez, e, Pedro Sánchez eramaten zutel, zuela e, maskarilla bat, e, ziurazki koronavirusa zeukalako, banik ez dut ikusten hori e, inondik inora e, adierazpen e, proporzionala, ez egokia, ez, bera be, be, e, adibidez agertu da e, atzo komunikabideetan maskarilla eramaten, bera eta urkullu jaunak eta eurekin zegoen e, jende guztia, eta ez, eta ez dugu pentsatzen horrez gaitik eurak e, koronavirusa daukaten nik. Ez, Baina atzo Nik esaten dudan anada, e, bueno, zentratu behar garela garrantzitsuenean. Eta gainera, eh, nik badakit, bai Espainiako gobernut, bai Eusko jaularitzatik, bai Urkulluren aldetik, bai Pedro Sánchezaren aldetik, beren lehentasun nagusiena da lankidetza. Eta hori da garrantzitsuena. Beste gauza bat da, ba, bueno, iritziak emateka, eta ematea eta iritzi ezberdinak izatea. Eta ia da, erretarrik ere lankidetza eta, eta eta elkar lana e, merezi dutela eta aina eskatzen dutela, ez? Ez bakarrik gobernua osatzen duten alderdin artean, baizik eta horok alderdi guztien artean, ez? Baina e, ez da kazetariok asmatu dugu zerro, eta atzo bertan adibidez gobernu konsoioaren osteko e, ba, prensaurreko horretan, erkoreka sailburuak eta San Jose lan sailburuak tira hor tira bira bat izan zuten batak eta bestearekin, ez? Eta matizazio asko entzun Eh, koalizio gobernu hori da... legalia maitu den honetan hori nola dago, ba, koalizio gobernua dago koronavirusen e, aurka lan egiten, eta hori da, e, dagoen e, bere muinean orain momentu honetan. E, legaldia ez da amaitu, ze gaude momentu, ba, bueno, parentesis batean, ez, geunden e, preelektoral e, denbora batean, baina, bueno, tamales etorri da koronavirusen krizia, eta hori alde batera utzi da, eta erakunde guztiak daude bolkatuta koronavirusen aurkako gatazkan. Hori da, gobernuaren lehenzuna, eta nik uste dut igual, zutabiok ez geunden ez genuen entzun prentsaurre prentzaurre berdina, baina nik entzun nion e, baierkoreka jaunari, bai San Jose Zailburuari, esan gauza bera, gobernu guztia dagoela eh, lankidetza, bere lehentasuna dela lankidetza, eta lankidetza koronavirusaren aurka eh, lan egiteko, eta burruka egiteko, hori da hori izan zela gaude horretan baina gero San Jose zailgurak beste kontu batzuk ere eh, esan, bueno, zuten, esan eh? zuen, de, es, esaten etzeguela eh, ados alderri sozialistako no? zailgurak no? eta alderri sozialista etzeguela ados ondoren eaiotako zailgure ziotenarekin hori ere esan zuen, eta horregatik esaten izunik izen eta hori ja, eta hori ze... eta ori, eta hori ulergarria da ez da de, ez dena ulergarria eta nik e, esan dute orain dela minutu bat ba nola herkoreka deskribatu e, zuen e, alarma dekretoa 155 bat balitz mm -hmm. bezela edo Tapia Sailburuak agertu zen e, hibernazio ekonomikoaren aurka eta gero irakurrita dekretua ondo ikusten zen mantendu altzela e, aktibidad industrial bat hibernatuta baina mantendu altzela orduan A ber, e, nik uste dut, prudentzia apur batekin jokatu behar dugula denok, lankidetza dela e, gure helburu nagusiena, nik uste dut, gobernuak bere oberena egiten ari dira, bai erkidegokoa eta bai Espainiako gobernua, eta bi presidenteen arteko erlazioa ona da eta hitz egiten dute eta hori da garrantzitsuena. Mm. ere eta nik ere esaten nuen, ez lankidetza eta eta elkarlana e, nahi dute herritarrek eta hori espero dute politikarandik tensioak badira ala ere, gorru desberdin artean, naiz da itun handien garai bati begira ere jarrita badoen bat baino gehiago, eta ez Espainian bakarrik, Euskal Autonomia Arki ere, eta Euskal Herrian hori korrean itu beharko lukete ziurrenik, herritarren nahia hori da. Baina aldaketa bat, edo, edo monkloako itunen e, berrezartze horrek e, edukietara gara ze eduki beharko lukete maigainan egon, akorde akordio hori posible izateko, ez dakite e sektore publikoare indartza den, osasun indartzea ote den, zei harriko du alderri sozialistak, orain dikera edukirik ez dakikulako, mai gainean, ba, eskuina erakartzeko, edo besta alderri asko erakartzeko. Bueno, ni gustatu oraindik en momentu oso previo batean gaudela, ez? Oraindik ez dira hasi elkarrizketa politikoak alderdiekin eta nikuzte dut itxaron beharko dugula ikusteko alderdien aldetik ze hm, jokaera edo ze jarrera daukaten e, akordio hauen aurrean, ez? Nik uste hori da e, itxaron beharko duguna. Eta gero, bueno, jarrera ona badago, jarrera propositiboa eta, eta positiboa akordioak egiteko, ba, bueno, hori izango da momentua, e, gai konkretuak e, mai gainean ipintzeko noski, sozialisten aldetik beti justiziara, soziala, zerbitzu publikoak, eta e, e, pasatzen ari den jendeari e, laguntzea beti izango dira gure lehentasunak. Ez? Baina nik uste dut momentu oso kritiko baten aurrean gaude eta akordioak beharrezkoak izango dira. Ez dakite monkloako akordioak izango badira edo beste titulo bat emango beharko diegu akordioei, baina akordioak eta denok batera. E, al, e, aurrera eman behar dugu. Nik uste dute ez dira momentuak e, politikariak, e, bakoitzak, bere kontuak e, begiratzeko momentua bakarrik. Ez, ez da horrelako horre momentua. Nik uste dut eskusabalak izan behar gara eta nik uste dut e, denok batera ipini behar dugu gure onena e, proposamenak mai gainean ipintzeko, e, elkarrizketa e, egiteko e, sektore sozialak eta sektore ekonomikoekin, alderdi politiko guztiekin eta denok kontuan hartzeko, ez? Nik uste dut hori hori izan behar dela eta momentu hauetan e, benetan ikusten da e, ze politikariak e, ditugun eta zeintzuk egongo dira momentuaren eh, ba, bueno, behar den lekuan, eta zein txukes, ez. arketa bat egin da e, giro honen inguruan, zuk esango zenuke e, nola bitere erritarrek erakulekiko daukaten konfiantza kolokan egon litekela, babesgabe sentitzeko arrezko daukatela edaguela erritarrak? Bueno, nik uste erritarrak jakin badakite e, daukagun osasun publikoa e, izan dela funtzeskoa krisi honetan, ez? Euren bizitza, bizitzaren alde burrukatzeko. orduan, nik uste dute, eta hori da, zerbitzu publiko bat, eta hori da, estadua, eta hori da, erkidegoen, e, ba, zerbu oinarrizko bat, ez? Nik uste dute, oso garrantzitsua izango da, e, urrengo asteetan eta hilabetetan, neurri zehatzak eta babes ekonomikoa eta babes soziala eh gai izatea erakundeen aldetik martxan ipintzeko eta e, iritarrei heltzeko, ez? Nik uste hori hori izan beharko da e, klabea, ez? Jende milaka jende egongo da oso txarto pasatzen, e, familiak e, daude e, krisi honetan e, oso oso txartu e, txarto pasatzen eta erakundeen aldetik e, asmatu behar ditugu ekimenak, proposamenak bilatu behar ditugu dirua e, aurrekontuan, aurrekontuetan barruan, baina baita ere Ba, e, sorpetzera joan beharko bagara, ba, joan beharko gara, e, ze e, bultzatu behar dugu e, krizia krisi hau amaitzen denean, bultzatu behar dugu ekonomia, suspertzearen ekonomia, e, alagundu behar ditugu gure enpresei, eta baita ere, e, ba, bueno, babes soziala eman behar diegu e, iritarrei. Ez? Hori izan beharko dira e, lehentasunak, Eta hortan, nik uste dute, danak deituak gaude ez, alderdiak eta agente sozial eta ekonomikoak hmm. bai estaduan eta bai hemen erkidegoan. Maintzun ere, azken galdera, ildo hildo horretatik, erkidego eta, eta estatu maila aipatu dituzu, bi goberdu dago alderri sozialista jakina. E, ze izango du pandemia honek, esan egute, maiatzera amaika arteko luztapena askatuko du aurki Pedro Sánchez de, larrialdi egoera luztatzea, hori da, urrengoa datorkigune faseo destenarioa, luztatzea aprilaen hogeita zeir arte izartu dagoen alarma egoera Ez, ez da entzuten. Estigu zuen eh, galdera, ez da gitaraina elkarrentzuteko aukerari badukagun? mendi Andrea? Ez dugu elkarrentzuteko aukerarik? Ez, ez, ez dut entzun eh, galdera osoa, baina bueno, eh, nik uste dut eh, pandemia konfinamendua hau amaitzen denean, ez da izango gauza automatiko bat bueltatzea gure normaltasunera, nik ez dut horra ikusten, ez? Eh, azkenean. Denok ez dugu pasatu gaizato, gaizotasuna, oraindik ez daukagu bakunarik, em, eh, oraindik eh, egon daiteke ba, berriro alako pandemiaren buelta bat, arrisku hori daukagu, orduan ikuste dut normaltasunaren bueltara eh, izango da oso pautatua eta oso, ikuste dut, astiro-astiro, ez? Ikusiko dugu nola prestatzen duten eh, gobernuek eh, deseskalada deitzen dutena, baina nik ez dut ikusten eh, normaltasuna berriro oso hurbil gure bizitzetan urrengo asteetan. Ez bakarrik konfinomenduan egongo bagara edo ez, baizik eta baita ere, ba, azkeak izango bagara kalera joateko, ba, ziurazki jarraitu beharko dugu, mantentzen distantzia, eh, maskarilla, erabili beharko dugu Eh, ba bueno bilerak igual ezin dira egin edo bilerak egiten badira zenbat baki kopuru txikiakoak izango beharko dira en fin e, bizitza ezagutu dugun moduan e, bueltatzea, e, nik uste dut, oraindik e, urrun, urrun ikusten dut, uhum. Mm -hmm. benetan. Bai doi amendia, ez da gitelgarra entzuteko kurari baina bentsu entzuteko dugu elkarrezketa, alder sozialistaren idazkari nagusia, Euskadin. Bai. Eskimatu adago, Euskal Terrorista eta beste bat arte, dosegi. No Agur, eskarrezko. Gero arte bai, amendia Andreak, que...